Ongi etorriak Solasten Romi podcastaren beste saio batera, badakizue, bueno, helburua izaten dela ijitofobiari gain egitea, ez? Eta horretarako, protagonistak noski ijitua izan behar du. Ongi etorri Palmira, ongi etorri Noemi eta ongi etorri Azalia. Igual ez duzu berdin ahoskatzen. Decía que igual, ¿cómo pronuncias tú, Noemi? Noemi. Noemi, ¿ves? Alderantziz, del revés. Pero bueno, lo voy a intentar. Gaur hezkuntzaz hitz egingo dugu, heziketaz, Kera elkarteak apustu handi bat egiten duelako emakume ijituak ikasten jarraitzearen alde. Ez, Palmira? Bai, azkenean guretzako apostu handia da arrakasta bat izatea hezkuntzan, zeren azkenean guretzako libertade hori edo askatasun hori lortzea bide hortaz, ez? Bide hortatik joaten baldin bagara, emakumearen askatasuna askoz potenteagoa izango da, arrakasta bat izaten baldin badugu hezkuntzan. Autonomian, alduntzean, ez? Aurrera egin ahal izateko. Bai, eta aukerak lortzeko. Lanean. Bai, bai. Bai. Gaurkoan, Noemi izango da pixka bat gure protagonista, ez? Lehenik eta behin zure burua aurkezteko eskatuko dizugu. Bueno, me llamo Noemi, tengo 17 años, soy de aquí de Irún y acabo de terminar el primer año de actividades comerciales. ¿Qué supone para ti? Zer da zuretzat, ez? Ikasi ahal izatea, ikasteko aukera edukitzea? Pues la verdad que para mí ya es un logro, es una meta que yo tenía puesta y estoy muy contenta, me siento muy orgullosa de mí misma, porque para mí ya es un paso grande poder hacer un grado medio, porque No es fácil, ez da erreza. Y Baduzu anai arrebarik? ¿Tienes Sí, hermanos y hermanas, sí. bai? Tengo un hermano mayor y una hermana pequeña. Y la verdad que tengo un hermano mayor que ha sido muy buen referente para mí. Bai, que es gitano motivazioa. también, sí. Que él también hizo un grado medio, que él siempre me ha estado apoyando y pues muy orgullosa ahí de mí misma y Lehenengo emakumea zara etxean? Eres la primera sí, mujer? de mi familia soy la primera mujer gitana. Ulertzen didazu pixkat. Sí, un poco Bai? sí. Eta gero, zer egiteko asmoa daukazu? Primero de todo, acabar el grado medio, me queda otro año. Y pues luego mi siguiente meta va a ser hacer un grado superior de la misma rama de marketing, porque lo que estoy estudiando la verdad que me está gustando mucho y muy a gusto. Azalía. Ay, yo estoy ahí. Que no sé qué quiero estudiar. Pero ahí estoy mirando. No sé si hacer una prueba de acceso para la universidad o estoy mirando ahí, como tengo dos bebés, como bien sabes, estoy mirando ahí a ver hacer un grado medio online o algo, pero sí, quiero seguir estudiando. Zuretzat ere garrantzitsua da, para ti también es importante. Sí, al fin y al cabo, siempre he tenido el apoyo de mi madre y de mi familia, aunque es como un poco raro, porque soy la primera, la primera, perdón, la primera que ha sido como la que ha acabado la ESO y quiere seguir estudiando, y es como, ¡hala, qué guay! Pa' mis sobrinas y todo, joder, tía, qué guay que tú seas así y tal. Y sí que quiero seguir estudiando y estoy mirando ahí a ver qué opción, porque es lo que hablaba con Palmi, ahora mismo tengo un abanico en la que puedo elegir, pero sí es verdad que priorizo que sea online, más que nada por el hecho de los niños y poder dedicarme a los niños. Pero sí, ahí estoy mirando qué hacer. Eta zuentzako, zer da ikastea, ez? Aipatu dugu dela autonomia, badela ahalduntzea, badela gero lan aukera gehiago edukitzea, eta hortik haratago, ez, biak emakume ijito izanda, zoritxarrez pentsatzen dut kontziente zaretela arrazakeria jasango duzuela. Baina simbolikoki, ez, zuentzat zer da ikastea? Osea, ¿por qué apostáis, no? ¿Qué significa poder estudiar? A ver, yo creo que también es romper el estereotipo de ser mujer y mujer gitana, de que digan que nunca se puede o que nos minimicen porque piensen que las mujeres gitanas estamos para servir en casa. Y no, podemos estudiar, tenemos muchísimas posibilidades y somos muy capaces y pues eso, para romper esos estereotipos y para una sentirse orgullosa. Y como yo en mi ejemplo, el hecho de tener hijos y que no piensen que por ser gitano o gitana no vayan a poder a seguir estudiando, que sepan que tienen esa posibilidad y igualdad también, si no. Sí. Y también el hecho de que se te abran muchas puertas. Sí. Ver que estudiando se abren muchísimas puertas y ya no solamente crecer como profesional o en trabajo, sino como persona. Como persona. Sí. Llenarte de conocimientos, saber por qué pasan las cosas y para un futuro obviamente mejor. Ignorantzia hori ere bai, ba, kentzeko, ez, gure herrian. Batzuetan, ignorante ambiente batean, ba, gaude eta ez dakigu batzuetan zeintzuk dira gure giza eskubideak. Bai. Ez? Osea, guk, hezkuntzan sartzeko eta arrakasta izateko, hori giza eskubide bat da. Ez? Eta beti, kendu digute hori gure espektatibataz eta gure bizitzan, ez? Orduan, ba, hor egotea ere bai, ba, askatasuna ahalduntzea, baina ere bai emakume soilik, ez? Osea, emakume eta ijitua izan da, ba, gure ametsak ere bai, ba, lortzeko. Bueno, zuk ere ikasten jarraitzen duzu, Palmira. Bai. Zenbagarrena ia? Bueno, hau da goi maila bat, gizarteratze, bukatzen ari naiz, eta bueno, ba, hurrengo urtean, hurrengo kurtsoan ja bigarren mailan egongo naiz, konbalidatu didate, materia asko, bai, eta aurten ere bai, así que hor gabiltza ere bai. Eta gero, ikasten. jarraitu nahi duzu gehiago ikasten? Ba, ikusiko dugu, ikusiko Nahiko dugu. lan daukazu. Bai, elkartean oso gustora nago eta nire ametsa da ere bai. Orduan, oraingoz, ba, bukatu hau eta gero ja ikusiko dut. Hiruak zarete ijituak, hiruak, dituzue bi gurasoak, ijituak, eta entzuten da, zeren ez dakit egia den, ez? Ba, aitak, agintzen duela, edo ijito etxeetan, eta bikote harremanean ere, ba, senarrak agintzen duela. Zuek sumatzen duzue gauzak aldatzen, ari direla, ez? Esan duzu, Noemi, zure anaiaren babesa daukazula, zure anaiak ere ikusi du zeinen garrantzitsua den zuretzat. Sí, él en todo momento, desde bien pequeñita, me ha inculcado lo de estudiar, lo de apoyarme y en buscarme un futuro. Él siempre me ha dicho que lo importante que es, y él ha sido un buen ejemplo para mí. Entonces, el tener ya ese ejemplo en casa, pues te anima más. Eta hori da mutila izan da, Hori ez? da, Eta ez? hori estereotipo Aldaketa. bat. Bai, bai. Azalia, no sé si me has entendido, decía que se dice, que de lo que se dice a lo que sea verdad, pues puede haber ahí un trecho muy grande, que en las familias gitanas es el padre el que manda, en el caso de que se ahí forme una pareja, familia, es el marido que manda. Y le estaba comentando que es, no sé si notáis vosotras una evolución. Tú has dicho que la que decide que de estudiar eres tú, para ser también un ejemplo para tus hijos o hijas, no sé. Y en tu caso también supongo que tus padres te apoyan. Sí, toda mi familia me apoya y mi hermano también siempre me ha dicho que estudie, porque claro, al fin y al cabo todos se quedaban en mitad de la ESO y era como que yo he sido la última. Bai. Entonces siempre han apostado por mí, estudia, porque luego te vas a arrepentir. Entonces eso. Aurreko batean, elkarrizketa bat egiten ari ginen eta ea sumatzen den aldaketa, ez? Zeren ijituak badaude eskoletan, bai? Baina ez dago irakasle ijiturik. Eta ea zuek, ez, iristean gauzak aldatzen diren, decía que los gitanos estáis en las escuelas, pero no hay maestros o profesoras, gitanas, ¿no? Y a ver si, con el cambio que estáis provocando, porque lo estáis provocando, Palmira. Osea, Bai, ez? Bai. Bai, aldaketa sozialak, oso mantsoak dijoazte, bainon, guk ijituak izanda, oso gazte eukitzen ditugu, umeak, ez? Eta orduan hor ere bai, ba, aldaketa sozial hori, ba, azkarrago dijoa, zeren, belaunaldi asko eukitzen ditugu, ez? Eta nik uste dut, oraintxe bertan, aldaketa horretan gaude eta gure aldaketa soziala, osea, azkarrago dijoa, ez? Eta orduan nik uste dut, semillak hor daudela, ez? Eta ateratzen ari dira, osea, Azalia eta Noemi etortzen ziren. kerara, bulegora, hor, ez, ateratzeko DBH-a. Laguntzea, aske. Bai, hori da. Eta orain, ba, Azalia gurekin dago lanean eta goi maila, osea, erdi maila bat egiten ari da Noemi, ez? Orduan, 6.000 horiek jartzen baldin baditugu, aterako dira. Baina segurazki zeo zer, pasatuko dira 10 edo 5 urte, baina segurazki lortuko dugula, ez? Bide horretan gaude. Udazkenean Kerak antolatzen duen kongresura, ez? Gonbidatzen dituzue, ba, jada ibilbide profesional bat daukatenak eta emakume ijituak, orduan poliki poliki, ez? Geroz eta txanpiñoi gehiago, ez? Beharko liratezke. Nik galdetu nahi nizuen, ea, erabakitzen duzuenean, ez, aurrera egitea, ez, DBH edo batxilergoan, eta batzuetan, baina hori ijito izan, edo ez, ba, etxean ere guraso guztiok ez dakigu laguntzen materia guztietan. Sentitzen duzue irakasleen babesa, irakasleen poza zuek, aurrera egiten laguntzeko? Decía que a veces, cuando se decide seguir en la ESO o en el instituto, muchas veces, gitano o payo, los padres tampoco sabemos ayudar en todas las materias y a ver si sentís que los profesores os ayudan también. Sí, muchísimo. Hay profesores que... A ver, hay profesores y profesores, obviamente. Pero sí, yo nunca he tenido problemas con los profesores, siempre han estado para mí y muy bien. Sí, yo también. Porque yo me la he sacado en la escuela de adultos, en la EPA. Y la verdad que siempre he tenido ayuda, siempre, siempre, siempre. O sea, nunca me han hecho un feo. Encima a mí alguna que otra materia me costaba. Y siempre he tenido esa ayuda. Bai, gauza da hor, gauz asko pilatzen direla, ez? Bat da, ba zure baloreak batzuetan, eskolako jendeak, balore horiek ez dakite onartzen edo modu onerantz batean ikusten, ez? Orduan, zuk, zure eskolan demostratzen dezunean DBH bukatu nahi duzula, ba hor ja laguntza eskaintzen eta egoten dira, ez? Baina bestela beti espektatiba, osea, nik nitaz hitz egiten, espektatibak, iristerakoan institutora, ba pixka bat, kaskasarrak dira, ez? Zuk ja esaterakoan, ba, eta ibilbide bat daukazunean bigarren mailan, hirugarren mailan eta demostratu dezunean emakume ijito bat zarela eta nahi baldin baduzu, ba hor egotea, ba hor ja, babes hori, ez, daukazu. Baina bestela, estigma horiekin lidiatu behar dugu lehen da bizi. Zuk, Noemi, 17 urte dituzu. Sí. Zure inguruan badago zure adineko neska edo, bueno, mutil, ez? Berdin zait, ijiturik ikastea erabaki duena? A ver, de mis alrededores, que yo conozcan, la verdad que no. He tenido amigas que, o sea, primas, que lo han intentado, pero se han quedado ahí. Pero no, de momento no. Eta zer egiten dute? Nada. Etxean? Sí. Y porque quieren, porque yo tenía una prima que lo estuvo intentando, estuvo conmigo luchando en la ESO, estudiando, pero llegó a un punto pues que se quitó, no podía, pero tenía, ella sí quería, se lo podía sacar perfectamente. Y la mayoría si quiere y se pone a estudiar y con esfuerzo lo saca, pero tenemos una expectativa pues diferente. Ja. Bai, bai. Batzuk, emakume ijito batzuk ez dute priorizatzen, ez, ateratzea hori. Ba beste baldintzetan bizi dira eta emakume guztiok ez daukagu etxe berbera, arazo berberak, ez? Eta nortasun berbera. Anitzak gara, ez, emakume ijitoak. Orduan, batzuk, erreztasun bat dute bidean hor egoteko eta borrokatzeko, baino beste batzuk, beste arazo eta beste nortasun batzuk dituzte, ez? Hor ibilbide hori, bukatzeko. Bueno, Azalia, zuk utzi zenuen eta berriz hartu zenuen. Tú lo dejaste Sí. y luego lo volviste Sí, a lo tomar. retomé, sí, sí. Yo lo dejé, me metí a trabajar. Y ya luego me quedé embarazada con 19 y la tuve con 20 y yo ya era como, ya, me quedo aquí, mi hija, tal y cual. Y como dije anteriormente, entre Palmi, Ane y luego también una ponente que vino, que fue Séfora Vargas, junto a mi madre, estudia, sácatelo, apuesta por ti. Dije, venga, va. Y cuando la niña tenía 3 meses empecé y ya, me lo saqué. ¿Cuánto hace? 2 años o así. Y súper contenta. Y luego dije, menos mal que he hecho caso, sobre todo a mi madre, que apuesta por mí, porque es que a día de hoy yo no podría estar ahora mismo donde estoy con Kera. Bai. Y súper contenta. Es difícil, no te voy a decir que no, porque cuando lo dejas y retomas, pero teniendo una responsabilidad que no te puedes dedicar, lo que viene siendo al 100%, cuesta, se hace un poco cuesta arriba, pero siempre se puede. Gehiengoa da uzten duena, Palmira? Bai. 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 Osea, zenbaki larriak ditugu gure, osea, ijito Euskal Herrian ari gara gainera, Euskal Herrian, ijito maila, osea, bai, bai, larriak Gaur egun dira. oraindik gehienak utzi egiten du. Bai, bai. Egia da hemen, Irunen, ba, arrakasta, fijoagoa daukagula osea, urtero, bat bukatzen du DBH, bale? Eta daramatzagu ja 5-6 urte, bale? Hori da, ba, aurre pauso super handia, bale? Eta hor gaude, guk ere bai, ez? Ba, beharrezkoa baldin badute espazio bat beraiek hartzeko eta azterketak prestatzeko edo ordenagailua edo materiala, ba hor gaude guk ere bai, ez? Bainon bai, osea, zenbakiak larriak dira, bainon egia da hemen munizipio honetan, ba hor ari gara, ba, urtero ijito bat, DBH bukatzen, ez? Noemi, igual zu ez zara oso kontziente, baina, erreferente bat zara, ez? Neska ijito txikiagoentzat, ikusi dute posible dela, ez? Sí, eso sí me lo han dicho mucho. Cuando me saqué la ESO, pues mi prima me decía, ¿no? Pues qué bien por ti, me alegro, qué bien que lo hayas conseguido, porque ellas vieron mi trabajo y siempre me apoyaron. Y sí, la verdad que sí. Hori da. Ere bai, ba, bere adina eta nirea, ba, ez da berbera. Zaharra zara, Palmira, zaharra zara, ja. Zaharra naiz. Eta azkenean nik atera nuenean DBH, osea, nik ez neukan, agian, nire familia nuklearra bai, osea, babes hori eta apoio hori bai neukan, baino ez neukan, ez dakit, beste ijito emakume nire adinakoa, osea, hori ez, animatzen. animatzen, ez? Eta hori ja aldaketa izugarria da, osea, bere zirkulo, bere harreman zirkuloa hor egotea oso garrantzitsua da, ez? Zirkulo hori zuri jo, ba motibatzen, ba eskertzen da, ez? Eta, niri atentzioa pizten dit, lagunak, ez? Zure lagunek, ijito lagunek orduan ez dute jarraitu ikasten. No. Eta lanean ere, lanean daude. Han trabajado, ahora mismo no, pero han trabajado. Hor gaude ere bai, Sí, ez? están ahí. Bai. Animatzen dituzu berriz hastera? Sí, muchas veces les he animado y siempre les digo. Pero ya es lo Zaila da. que ella, sí. Bai. Eta zure erreferentea nor da, ez? Zu bazara batzuentzat eta zuretzat nor da erreferentea? Mi hermano y Palmi. Bai, ikusten Palmira. Sí. Egia da, azkenean erreferente bat izango naiz. Esaten nizun nik. Jo, Bai, eta gainera Noemi, ibilbide oso, osea, nire ibilbide bezala. Antzekoa. Bai, zeren nik erdi maila egin nuen bera egiten ari den lekuan, DBH ere bai institutu berberan atera dugu, osea, ez dakit, ez? Hor gaude, eh? Gainontzean, Irun, nola bizi duzu? Gustoko nola, bizi zara Irunen? A ver, muy bien. Sí es verdad que en el instituto, muchos profesores muy bien, siempre ayudándote, pero sí había momentos que decías, había comentarios fuera de lugar. O situaciones que te sentías un poco mal, porque. Siempre estaba ese punto racista. Pero por lo general bien. Bai, kalean eta lasai? Sí, en la calle bien. Bai. No dio problema. Zu, Azalia ondo? Sí, yo bien. En el colegio, pues eso, lo que ha dicho Noemí. A veces en el colegio algún que otro comentario fuera de lugar, pero eso siempre hay. Es que aunque queramos, siempre va a haber eso. Y en la calle bien, a mí nunca me han... nada. Sí, a ver... Gure lekua da, ez, azkenean. Sí. Eta... Sí. Bien. Eta orain laster udara datorrela, ez dakit ze aurreikuspen daukazuen udararako, zein diren adibidez, ijito familien ohiturak udaran? Ba, batzuk, osea, oso desberdinak. Errekak, bai, gureak dira. Bai ala bai. <laughs> Bai, osea, los ríos hor gaude guk, baina beste batzuk, ba, beraien ekonomia ona edo establea izaten baldin bada, ba, joaten dira kanpinetara edo ez dakit. Eta beste batzuk, ba, lanean o lo que toque. Osea, hori da pixka bat ere bai oso anitza, ez? Familiaren arabera. Zuek ze egin ohi duzue? Zein da zuen ohitura? Ahora mismo yo quiero disfrutar de mis <laughs> niños el verano, porque ya luego, pues, en septiembre van a ir los dos a la guardería, entonces quiero disfrutar este verano de ellos y trabajar, que es lo que toca. <laughs> Pues yo este verano quiero disfrutar y descansar. Ahora tengo la suerte de que me voy con mi familia dentro un poco a un camping. ¡Hala! A disfrutar y descansar y eso. Y luego ya lo demás en Irún, aquí. Te lo mereces, eh? <laughs> Zuretzat, zaila izan da ikasketa ohiturak, ikasketa disiplina hartzea? Sí. Bai? A lo primero sí. Luego ya, pues lo iba controlando, pero a lo primero se me hacía muy cuesta arriba. No era fácil, pero, uf, a ver, nada en esta vida es fácil. Ze hizkuntzatan ikasten duzu? Ahora estoy en castellano. Bai? Euskara zailago? Entiendo. Bai. Puedo hablarte, pero igual me cuesta más. Zuk, Azalia? Castellano todo. <laughs> Yo te lo puedo entender, yo te entiendo todo. Y con la niña, con mi niña que va a hacer 4 años, yo hablo en euskera con ella. Ah, bai. Sí, pero sí es verdad que a la hora de en público... Lotxa. Sí, <laughs> me corto bastante, me corto bastante. Sí, Zuk, sí. Palmira, ikasi euskaraz ikasten duzu? Bai, bai, bai. Erdi maila euskaraz eta goi maila euskaraz. Hor gertatzen da, agian zuretzat erresagoa da euskaraz ikastea, gazteleraz ikastea baino, ohitu zarelako euskaraz ikasten. Bai, bai. Osea, kostatzen zait pilo bat, bale? Batez ere, ba, azterketak egiterakoan edo materia hori, ez, ba, bokabulario berriak eta Bai. ikasteko, baino gustatzen zait, zeren niretzako erronka bat da, beti egitea hobeto. Osea, hobetzea, hobetzea, hobetzea. Eta nik dakit, egiten baldin badut gazteleraz, nire ikasketak, ba hor ja kenduko zait guztia, ez? Eta nire erronka da, ba joaten ikasten eta esfortzu hori egiten. Bai, eta gustatzen zait pilo bat, batez ere. Bai. Batez ere hori, bai. Asko gustatzen Zuk ere zait. sentituko zenituen begirada arraroak gelan, ez? Bueno, orain ez, orain euskalduna, osea, ezaguna zara Euskal Herri osoan, osea, Bai, bueno. Palmira nik uste dut jende askok badakiela nor den. Baina hasi zinenean ez delako ohikoa ijito bat esaten ari zareten bezala ikasten ikustea eta gainera euskaraz. Bai, bai, beti ikusi naiz, ba, como la excepción, ez? Eta ba, nire anekdotak ere bai, izan ditut, ba, klaseetan lehenengo egunetan, ba, Te has confundido <laughs> de clase. <laughs> Ez, baino guztiei, ba, kaixo agurtzen, eta bat batean neri, hola. Es como, porque a mí hola. Encima me miras a mí, ez? Eta besteei kaixo, zer moduz, ni ez dakit nor naiz, ez? Eta jo, eta gainera klasekideok ere bai, ba, begiratzen en plan de zer gertatzen da hemen, ez? Eta, ba, bai, ba, anekdota horiek ere bai ditut. Edo Leroy Merlinen ere bai egon nintzen praktikak egiten hor, eta, uf, que abstracta, que, ¿cómo era? Que abstracta eres, no? Bai, eh? Ikusten zidaten horrela hain morena, eta euskaraz egiten, y decían, eh? Hau nor da? Bai, osea, zuk, nik ikusten dut, ba, baserritar bat, ez, bere azento horrekin, eta bat batean nik euskaraz egitea berari, ba, Ez, geratzen dira pixka bat. Poztuko zen. Bai, Asko. Bai, baina nongoa zea, eta nik hemengoa. Ez, baina nongoa zea. Hemengoa, nahi ez, zer gertatzen da. Esan behar zenion landetxakoa, eta ya está. Katea, eta bukatzen da eztabaida. Ba, bai, baina hor beti dago la duda, no? Ez? Eta, Noemi, aukera edukiko bazenu, ba igual beka batekin edo zure kasa, atzerrira joateko ikastera, joango zinen? ¿Te irías al extranjero? Sí, sin pensármelo. Bai. Uno de mis sueños y metas es ese. Bai. A estudiar fuera. Ja, hola, visualizatzen duzu. Sí. Nora? No sé. De momento, ahora no sé. Solo sé que estudiar fuera, pero no sé. Zenbat denbora? Pues mira. Behar dena. Sí. Bai. Sé que sería un sitio donde se hable inglés, porque para aprender. Porque se me da bien y me gusta el idioma, entonces pues para reforzar me gustaría. Eta zuk, Azalia, bueno, igual, familian zailagoa daukazu, baina Pero sí, sí me iría. aukera aukita. Sí, sí me iría. Y también, como dice Noemi, a un sitio que sea hablar inglés para reforzar lo que viene siendo el idioma. Al fin y al cabo, el inglés es universal. Y vayas donde vayas, puedes comunicarte con el inglés. Entonces, sí, yo si tuviese la oportunidad también. Baita ere, eta zer ikastera? Inglesaz aparte, ze... Pues yo creo que lo que estoy estudiando, sobre marketing, actividades comerciales. Sí. Baita ere? No, yo sería para otras ramas, que estoy mirando cuáles, pero sí, sería para algo de lo que yo quiera estudiar. Zer gutxi gora bera? Zer gustatzen zaizu? Es que tengo muchas cosas. Bueno, hori ondo dago. Derecho, me gusta magisterio, Ah. educación social, todo eso me gusta. Entonces estoy ahí, ahí. Ja. Pero me tira más el magisterio, la educación y todo eso. Eta zu joango zinen Palmira? Ez. Ez? Ez, osea, pff, nik benetan, osea, pasatzen dut supergaizki ingelesarekin, ez dakit ezer, Bueno, osea, duzu joan Txilera, eta Bai. gazteleraz jarraitu. Ez. Ez? Ez, nik hemen Gustora. Bai, bai. Nahiko lan daukazu hemen. Bai, lotuta nago hemen Euskal Herrira. Bueno, ez da txarra. Ez, ez. Ez. Niretzako hoberena. Eta laster, zuek irundarrak zarete. Txamartzialak datoz, ez dakit, gustatzen zaizkizuen jai horiek edo ongi pasatzen duzuen. A mí sí. Bai? A mí sí, sí, sí. Y a mi hija, bueno, Gehiago. los caballos. Zaldia gora eta behera. Sí. Ahí me está diciendo, ¿cuándo empiezan ya? Quiero ver los caballos. Gutxi falta da. Sí, sí. Ba, eskertzen zaituztet. Ez dakit nahi duzuen zerbait gehitu. Ba, gaurko maila niretzako, ba, oso espezial da, ez? Zeren azkenean, ba, hori, semillitako horiek Hemen daude. Hemen daude, eta gainera hiruak, ba, emakume ijitoak eta irundarrak gara, ez? Eta azkenean Kerako esentzia eta lorpenak hemen daudela. Ikusten Palmira. Bai. Eta ez da pasa hainbeste denbora. Ja. Eh? Ja. Osea, Egia da. 4-5 urte. 4-5 urte. Poliki, poliki aldaketak ematen, Hori da. Que sigan, que luchen, que es difícil, y más por ser mujer y mujer gitana, pero que luchen, que todo es para un bien y que es para una misma sentirse mejor y que todo se puede. Que cuesta, pero se puede. Y que no les importe lo que más digan. Que no se dejen llevar de los comentarios ni nada, que sigan su camino. Hori gertatu zaizu zuri? No, a ver, algún comentario sí, pero yo no he hecho caso. Aurrera. Eso es. Ba, eskerrik asko. Mila esker. Mila esker. Zuri.